275 egun dira gutako bakoitzarentzat. 12 hilabeteko denbora tartea, 4 urtaro. Munduratu den ume batek katamarka egindako lehen urratsak eta bizitako lehen aurkikuntza txikia. Begira etxeko katuari, misi da. Ara, non eskutatu da? Munduko gertakariak historia egiten duten protagonisten kontua. Eta gure bizitzako gertakari txikiak izenik ez duten pertsona anonimoen historia. Pozak eta negarra. Urtebetetzeak, herriko festak. Gogoratu eta gazten ditugu. Non dago aitatxo? Mundura datozenak eta beste nonbait joandakoak. Urtea beti doa azkar. Konturatzerako berriz iritsi da urte zarra. Eta handago maiaren bazterrean jarritako aurki hutsa. Zu epeletako kantuak eta amatxik mantelean gordetako goxokiak. Algara artean eskutatzen diren isiltasunak. Aitona, nora joan da matxo? 10 urte, 3650 egun. Denbora luze egiten da batzuetan. Behin ume izandakoak koskortu diren neskato eta motikoak dira orain. Lagunak, jolasak, beldurrak, ametsak. Puerto de Santa Mariara egindako bidaietan irakurritako liburuei esker egindako bidaiak. Behartutako bidaietatik ihes egiteko bidaiak. Bidaien barruan egindako beste bidaiak. Uztaileko oporrak Algeciras-eko hondartzetan eta zeruari edo itsasoari behin eta berriro luzatutako galderak. Noiz arte? Behin eta berriro itzultzen den oihartzunarekin batera, itsasoaren beste aldetik norbaitek galdera bera egin izan baligu bezala. 20 urte, 7.300 egun. Gaztaro bete-betea da adinean. Heldutasunaren zaporea, baina 2 hamarkaden pisua zapore mingotxa dauka sarritan. Denbora luzea da, luzeegia. Azala arrakalatzen diguten simurrak. Asperen luze bat. Itakarako bidaia luzea doa batzuetan. Eta bidezariak garesti ordaintzen dira. Bizitzako une bakoitzak bizi behar dugula izaten dugu sarritan. Baina egorik gabe egan egitea bezain zaila da askotan. Denbora dela poligrafo bakarra, eta denborak sendatzen duela dena. Denbora bera bihurtzen denean, norberaren kartzela. 31 urte, 10.950 egun. Euskaraz, 11 esaten dugu zerbait asko dela esateko. Ezin konta direnei neurria jartzeko. 11 asko badira, 31 dira orain ezin konta ari garena. Ezin sinetxe. 2005ean, kalean behar lukeela uste izatetik 17 urte beranduago, oraindik kartzelan jarraitzen duela ezin sinisterainokoa. Noiz arte, galdezka jarraitzen dugu. Jendeak kalean, aldarrikapena, duintasuna, askatasun egarria, elkartasun uholdea, bidea gara. Zenbakiak dira, eta zaila da agian kolpe bakarrean denborari neurri hartzea. Baina konta ditzagun, zenbatu, neurtu. Demagun, argiaren abiadura 300.000 kilometro segundukoa da, eta 8 minutu behar ditu eguzkitik lurrera heltzeko. Euskeria diruri. Hain gertuko eta hain berean, hain urrutiko den eguzkirako bidaia neurtzeko. Argi urte bat 9 bilioi kilometro dira ordea, ia infinito. Eta Saturnok gure 30 urte behar ditu eguzkiari bira oso bat emateko. Baina ezer gutxi esaten digu horrek astronomian ez jakinak garenoi. Dena eta ezerrez aldi berean. Gure adimenari ihes egiten dioten neurriak baitira. Eta 31 urte igaro izana ere, den nekez kabitzen da gure gogoan. Pertsona baten lan bizitza ia osoa izan daiteke. Bankuarekin sinatzen dugun etxe bizitzaren hipotekak iraun dezakeena da agian. Oraindik gurasoen teilatupe berean bizi den gazte baten bizitza osoa, 31 urte. 1980 urtetik gaurdainoko ibilbide osoa. Negu gorriak musika taldea sortu zeneko urtea. Euskaldunon egunkariak lehen alea argitaratu zuenekoa. Simpson marrazkien lehen kapituluarena. Aba Gardner hil edota Miren Aguriza eta gu geu jaio ginenekoa. 1980ko otsailaren 11an, Nelson Mandela apartheidaren aurkako ekintzaile afrikarra aske geratu zen, 27 urte kartzelan egin ondoren. Urte bereko apirilaren 2an atxilotu zuten Unai Parot herrikidea. 31 urte igaro dira ordutik.
eta munduaren bazter batean injustizian oinarritutako kondena batek amaierak lekukoa eman zion munduaren beste aldean injustizian oinarritutako kondena berri bati. Krudelkeri pasa zion lekukoa eta 31 urte beranduago zigorra. Kondenak eta mendeku goseak bere horretan dira. Sinisten zaila diren neurriak dira. Norbere azaletik sentitzeko ia ezinezkoa. Eta denbora ezin da itzuli. Baina denboraren aurka ari gara. Eta memoria da denborak lapurtu diguna, berreskuratzeko gure antidotoa. Iragana ulertu, oraina eraldatu eta etorkizuna eraikitzeko bidea. Gu gara bidea. Biziarteko kondenari amaiera emango dioguna. Injustiziaren zigorrari, deserriari, urruntzeari, espetxeari, isolamenduari. Mendekoari ateak itxiko dizkiona. Unai etxeratzeko bidean gara. Bidea gara. Igande honetan, eguardiko 12 herriko plazatik abiatuta, Unai etxeratzeko bidea izango gara.